Aingeru epaltza dator, hori denek eta baina esango dugu duela 100 urte idatzitako San Ferminei buruzko lehen novela euskaratu du eta gurera dator, nondik norakoak kontatzera. Biba, Aingeru epaltza. Haupa, Aingeru! Arratxaldeon! Aingeru, txarrako egiten dugu, hemen txek. Apa, marrekoa, oso ondo. Hortxe, haupa. Eixeri lasai. Ongi etorri, Aingeru. Ongi etorri. Esker, beno. Mila esker etortzea. Mira, Aingeru kamarero bezala ur pixka behar dezu, hemen txutziko izu. Haupa, Mikel, eskerrik asko. Aingeru, auzo madarikatua novela euskarara ekarri duzuzuk. Hori aurkeztera zatoz. Esan dugu San Ferminei buruzkoa, baina ez da San Ferminei buruzkoa, ez da, berba San Ferminen kontakizun bat egiten da, ez da? Hori baino gehiago da. Hori baino gehiago da. Azken batez, nola baiteko biografia, persona fiktizio baten biografia da, bitzialdi bat kontatzen da. Zera, Pedro Mari Etxenike arizkundarrarena, arizkunen sortu, eta gero Iruñara joaten dena, nola baitere bitzia ateratzera, eta berak nahi zuen Ameriketara joan, baina indiano batek entzutzen ere, konbentzitzen du ez. Ez joateko. Ameriketara ez joateko. Bai, aholkua, eta aholkua eta bidea. Ematen dio ere, Iruñara joateko, hor nola baitere lanbide bat edo aurkituko du, eta, bueno, han bizita gero, zera, gero, ja, elduaroan edo jaia pixkat erran daiteke, erretiroa pasatzeko berriz ere itzuliko da bere sorlekura, bastan aldera. Eta tartean da, bueno, auzo madarikatua bozate da. Zera, agotak bizi ziren, edo agoten bizilekua, edo hori da, eta, bueno, tartean, bueno, agotekiko harremana, lehenago, bueno, hau pentsatu beharko genuke, 19. mendearen buka eraldera edo 20. mendearen hasieran edo girotua daula, liburua, eta orduan, nolabait ere, agotekiko bazterkeria, gorrotoa, ezin ikusia, hori ere badago, modu romantiko batean ere zera. Azken batez, maitasun historio bat ere badago tartean. Eta tartean, Iruñan pertsonei nagusiak, Etxenikek, zera, Iruñan egiten dituen urteetan, eta hori, jarran daiteke, liburuaren zatiri mardulena, hor joaten dela ez, San Ferminek hartzen dute protagonismo ikaragarria. Inbertzainoko protagonismoa, zera, 3 kapitulo osorik San Ferminetara dedikatuak baitira. Eta orain dela 100 urteko edo 1923-25 urte horietako uztailaren 6ko eguerdiko 12etara denboraren makinarekin salto egingo bagenu, nolako Iruñe bat topatuko genuke? Bueno, lehenbizi topatuko genuke txupinazorik ez duen Iruña batean. Benetan? Bai. San Ferminak bai? San Ferminak bai, baina txupinazorik ez zegoen. Orain dela 100 urte ez zegoen txupinazorik? Ez zegoen txupinazorik. Txupinazoa hasi zen eta oso modu ez antolatuan zera Bigarren Errepublikaren garaian. Eta izan zen, zera, bertako albiente batek, zera, udaleko albiente batek, proposatu zielako, udal gizonei, eta gizonei, erraten dut, denak gizonak baitziren. Eta, zera, nola baitere zerbaitekin markatzea, festa hasiera hori, lehenago nik ustot eskila errepikeren bat edo egiten zela alako zerbait. Eta orduan hasi zen, txafegua zera botatzen, non, eta Gazteluko plazan. Eta orduan joaten zen bera, joaten zen 3 edo 4 zerekin, eta gaina inguruan batez ere aurrak biltzen ziren. Aurrak ziren, normalean jendea oraindik lanean egoten zen. Zera, guardiko 12etan, eta oraindik bere lanak ez zituen bukatuak. Orduan, joaten zen, zera, botatzen zituen aurren artean, eta oso gizon estimatua, eta zera izan zen, momentu honetan ez zait izena gogora heldu. Okerrezkoan gero fusilatu izan zen, ez da? Hori fusilatu zuten, bai, 36an, zera, 36ko zera uda hortan fusilatu zuten errepublikanoa zelakoz. Hain zuzen ere, errepublikanoa zen,
liburu honen Felix Urabaien bezala. Idazlea bezala, Felix Urabaien, gaina Izquierda Republikarako hautagaia izan zen, Azañaren laguna zen, naiz eta euskaltzalea, bere euskaltzaletan, eta bere anaia zen, 1986an, EAJ-ko zinegotzia zen Iruñean, eta gaina represaliatu izan zen, horregatik, irakarlea zen, Felix Urabaien bezala, eta bere lanbidean aritzeko eskubidea galdu zuen, bueno, Irudizar asko ari gara ikusten, eta duela 1 urte aipatu duzu asteko txupinazorik etzela izango, eta arropa zuririk ere ez antza. Arropa zuririk ere ez, arropa zuriak geroago etorri ziren. Zuek ikusten baldin baituzu orduko argazkiak joaten ziren. Jende aberatsa, jende, ez dakit plantakoa edo, joaten zen, maiz korbatat jantzita. Jende, bereti gizonez ari gara. Eta joaten zen, korbatat jantzita, hori, jendea nola ditari ponpostuen zen. Edo bertzenaz, langileak normalean laneko arropakin joaten ziren. Eta orduan, zerbait berezia nahi zutenean langile horiek, hori batez ere, 50-ko, 60 hasierako argazkitan ikusten da, jende pila bat entzierroan lasterka, korbatakin. Eta horiek izaten ziren, maiz langileak nola baitere, San Ferminetan gaude. Zera egun bereziak. Orduan, alde horretatik arron diferentea da, dena ez, gauza batzuk. Hori galdetu behar nizun, zertan dute gaur egungo San Ferminen antza? Basakeria. Edo basatasuna. Hori hor dago. Zuek Urabaien liburua irakurtzen baldin baduzue, benetan atentzioa ematen duena deigarria dena da, besta basak ziren, 19. Mende bukaerako orain nola batzuek, eske galdu dira, ez dakit ze galdu den, edo ez den galdu, ez dakit, baina ohitura onak edo zera, ez. Orduko bestak ziren ikaragarriak karrikan, kalean, eta ikaragarriak zezen plazan ere, bai. Orduko zezen plaza, gaur egungo zezen plaza zaratatxua, zalapartaria, inun ere ikusten ez dena, bertzen inun ere ikusten ez dena, orduan ere, 20. mendearen hasieran bazen, eta gaur egungoaren, bai, eta ganberrokeria ere, orduan ere bazen. Bai, hori ez da aldatu. Adar jotzeko izaera hori. Bai, eta batzutan, gauza, pixkat, hain ederrak eta politak ez dienak eta itekoak, ere bai. Orduan batez ere gaina bertako jende izango zan? Orduan, bertako. Orduan ez zuten erraten gaur egun batzuek, kanpokatarrak etorri die bestak izorratzera. Ez, orduan bestak izorratzen zituzten bertakoek. Bide batez, esango dugu bide batez, Juan Etxepare Otezen txupinazoa lehenbiziko Otezenaren izena. Hori idarle batek, euskal idarle batek, gogoan izen beharko luken gauza. Hori da. Dena ezin da. Gure San Ferminak bezala aldatzen ari gara. Hainbeste urte eta gero, esan duzu, ez da ze aldatu Otezen ez Otezen aldatu, nazioartekotasuna aipatu duzu, zure ustez festaren identidadea, nortasuna, hor dago? Aldatu nazioartekotasun hori horrek ere identitate, horrek bertzelako identitatea eman dio. Ez dezagun pentsa identitatea galdu denik, ez aldatu da, bertzelakoa da identitate hori. Eta gero bertze gauza importante bat niretzat da feminizazioa. Hau da, liburuan ere ikusten da. Liburuan gainera aipatzen da, berezian edo grazioso, edo izan daitekena, graziosoa nondik ikusten den. Emakumerik ez denez kalean ez da borrokarik izaten. Bai. Hori, mutilen artean, dena umore ona edo
da emakumerik ez daolako tartean, hori dio ez dakit liburuan. Eta, aingeru, itzultzaile batek orain dela 100 urteko liburu bat itzultzen duenean eta horrelako elementuak ez da topatzen dituenean, nola jarduten du itzultzaileak? Bueno, nik, itzultzaile baten lana da, hemen agertzen dena, nik ez dut itzulpen ideologikorik egiten, edo nik, gauza batzuk, nik adibidez, nik ez nuen liburua irakurria, banuen haren berri, eta gauza batzuek, baina gauza batzuek guti harritu daute, nik aitu izan dio, eta mari, edo zarra oko, ezke orduan emakumeak ez ziren, ez biltzan kalean. Eta behar bada, baten batek ere, zera, urabainen bezala betzen du, eta bakea handia hua zen. Bortxaketeraik edo lako eraso sexualik etzen, espaldin batzen, eta izanen ziren. Emakumeen, adibidez, berbenak eta bai, orduan bai izaten ziren. Baina peinak, zerak, orduan bat ziren peina batzuk, orduan bat ziren alako, ez dakit gaur egun bezain instituzionalizatuak ez. Orduan, bueno, zu harritu iten zara, eta, joda, haze jendea, edo haze jendajea, edo, baina, bueno, zuk jartzituzu, hor da ona, ez? Nia saiatu nezana izan da, bat ez ere izkeraldetik, hau 20. mendearen hasieran idatzitako liburua da. Eta gaztelaniazko prosa ere aldatu egin da, ikaragarri mende batean. Eta orduan, bueno, hau pixka bat liburu honek erabiltzen duen prosa, pixka bat nahi baldin mozu anpatua, pixka bat pindartxua, pomposoa, adjektibazio luzekoa, esaldiak ere luzeak, zera batzutan ez duzu, ez dira bukatzen esaldiak, ez? Eta orduan, hori guzia euskerara ekartzeko, bueno, alik eta modurik, ez dakit, nik behar bada jotzen al nuen edo erabakitzen al nuen, bueno, gaur egungo euskarara, baina, bueno, nik uste dute liburuaren muina edo funtsa edo tradizionatzea izan ditzatekela hori, ez? Eta, bueno, traditore, bai, baina, nik bentsat saiatu nahiz alik eta fidelena izatera, ez? Erki oso benetan interesgarria. Sanferminekin hasi zara eta horri buruz ari gara, baina gauza gehiago hori buruz egin nahi dugu adibidez, azalean agertzen diren 4 emakume hoiek festarako goa hundirik ez zeukatela ematen du. Bueno, gauzak hemen napar gehiagi ote gauden, zerbait gertatzea. Bai, hoiek agotak dira, hori gainea zigaren kuadro bada. Ziga, ez dakit, pintore ezaguna zen gerra aurrekoa, ikusi, hau ere, represaliatua, kartzelan ibilia, zera abertzale izateak. Eta orduan, nahiz eta Iruñekoa izan, baztanen batzuen etxea, eta batzuen baztanekiko atxikimendu handia eta harreman handiak. Eta zera horiek, ekarri zituen, lau emakume horiek, baditu baztanen girotutako bertzeko haunitz, baina hori bereziki. Eta agotak, harrigarria da, eta liburuan aipatzen da, nola izaten ziren, nola ziren kasta, aparteko kasta bat, edo alakotzat hartzen zuten gainako baztandarrek, baina, gauza bat ere, jakin behar da, agotak ez zila bakarrik bostaten bizi, agotak leku gehiagotan. Baigorrin ere badute auzoa. Baigorrin eta, hoize, Baxena Farroan, Lapurdin, Zuberoan ere bada kanta bat baino gehiago neska agota zera gizon edo gazte, mutil gazte ezagotarekin edo dabilena eta Gaiarre, Erronkarin ere bazien, Gaiarri adibidez agota omentzen. Eta ordan, baina hor nola baitere zegoen multzorik trinkoena eta haundiena. Eta ordan, gainako bastandarrek bastartzen zituzten. Arizkungo Elizan, bozate Arizkungo zera bada, Arizkungo Elizan bertzeate batetik sartzen ziren, ez ziren gainerakoekin nahasten, herriko bestetan ez zuten dantza egiteko eskubiderik, eta bazituzten bazterkeria zera pila bat. Eta baina, eta liburuak aitortzen du, nik zera, bastandar batea aipatu hori, eta zitzen bate gustatu. Eta, zera, ziela,
gainako bastandarrak, baina ederrauak. Ara? Toma. Ederrauak. Hori liburuak esaten du? Bai. Hori neskak eta mutilak, biak. Zera, ederrauak, zera, nola betere, iradokitzen da maitale hobeak ere, bazirela. Hori ere bai? Eta hirugarrena artistauak zirela. Artistauak. Egurrarekin eta adinezia berezia zeukaten, zerarekin, eta ez bakarrik hori, txistulariak, bertsolariak, zerak, normalean, bastan aldean, agotak izan. Orduan, munduak baztertu zituen agotak, ala agotek baztertu zuten mundua. Esan duzuna esan da. Bai, hori da, ez? Ez dakit, alderantziz izan beharko lintzateke, mehalare baztertzen zituzten. Ederrauak ziren, baina herriko plazara ezin atera dantza itera. Eta ez arizkunen, ez da azpilkuetan, ez errazun, ez inguruko herrietan ere, ez da? Eta hain gero, kontua da ez da, maitasun historio bate edo, dago liburuan, Pedro Mari Etxenike gazte bastandarra, Bueno, pentsa daiteke. Agot batekin ezkontzentelako edo ezkondu behar duelako? Bueno, maite mintzen da. Maite mintzen da, eta hori bastango... Arazo bat. Hori arazo handi bat, ez? Hau, Romeo eta Julieta dira orduan, ez da? Neurri batean Romeo eta Julieta, oso Romeo eta Julieta kasero, baserritarran edan zuen, eta gero, tarteko zera horrekin, ez? Iruñeko zera horrekin. Historia romantiko bada, ez dut hemen spoilerrik egin, baina pentsa daiteke. Baina dena dela, liburuak historia romantiko bada. Hora agertzen den, adibidez, Iruñeko irudi hori ere oso interesgarria da. Baina, kasu, azpian, kritika soziala dago, ironia handia dago, eta orduko moldeekin, pentsakizunekin, pentsamoldeekin eta horri egiten zaion satira ikaragarria da. Gertatzen dena, batzuetan nik uste dut jakin behar dela, batzuetan irakurtzituzu gauza batzuk eta gero, eta azkenean ohartu iten zara. Azpian, irri izari dela, ironia handia dagoela, ez? Eta orduan, hori ere bilatzen eta hori ulertzen ere jakin behar da. Bertzenaz, gaur egungo begietatik eta ikusita, gauza batzuk benetan oso, ez dakit. Oal norbaita zerratuta denengo zan. Gogorra izan liteke. Seguro. Bastandarrek berak, ez ditu oso ongi guztan. Baina Iruñako jendea ere, ematen du egiten ari dela panegiriko bat, baina azken batez gauza batzuetan, haze basakeria dena. Kontua da 1 urte pasa direla geroztik, eta hori ere testu inguruan jarri behar da, eta hor agertzen diren informazioa kontuan izan duela 1 urte idatzitakoa dela.